Fikas enpresako taldekidea gara, Bea Peru eta Nia Xer. Faltaia beste bi lankide Kevin eta Xabar. Eta urritako salestarretan gauzatu dugu goimoiako robotika eta automatizazio zigun. Guretek enpresa o ideia, negutegin automatizazioan datza. Azkenen, negutegiako itzak bere beharra daka, eta haietara egokitzeko ideiakin sortu zen gure negozio ideia. Bueno, Argentinako salestar eskola batekin dugu kolaborazio bat, behaiek hor negutegi bat zekaten eta automatizatzeko nahia. Orduan, gurekin kontaktatu zuten gure zentroaren bidez, eta horko klima kontuan hartuta, diseinatu genuen negutegi prototipo bat. Eta hor, berezitasuna dakatena Argentinako zentro hortan, haize bola da fuertea. Orduan, sistema bat ingenun, lehioak irekitzeko zetasuna eta beroa da honean, baina anemometro baten bidez haize bola da hastean izteko. Proiektuan lurreko eta haizeko zetasuna eta temperatura, haizearen abiadura, urreko pH-a eta argiztapen automatikoa kontrolatzen ditugu automata baten bidez sentsoreekin. Guretzat ikas enpresa oso aberatsgarria izan da, taldelana ekintzeko eta proiektu errealista batean lan egiteko aukera eman dugula. Guretzat proiektu honekin ere aukera izan dugu beste sari batzuta aurkezteko eta irabazteko. Adibidez, Don Boskoko premio nazionala. Esateko, komentatzeko bakarrik, COVID-an asunto honekin, aukera galdu dugula sari hori disfrutatzeko. Izan dutela, Bartzelonan aste bete kursio interesgarri bat jasotzen. Eta, hemen gatu behar izan dugu. Baina, esan daiteke oso gustara gaudela azkenen jasotako sari guztik. Eta, bukatzeko, eskertu nahi dugu zentroari, irakaslei, teknika eta ikas enpresari emandako aukeragatik.